daukau giro epela. Pentsatzen dugu prestatu dena, gustatuko zaizuela. Saio bat egingo dugu, musikaz adornatua. Hau izango da jazaldiaren versio mejoratua. Txolaria gerri gogorrez, degu gerri gogorrena. Gaurko honetan holtza izango da, dantza egingo duena. Naizta pronto zaitezte bertxolaritan, guaponetakoak erago. Hemen dik berdin entzunagatik, hobeto ikusten zaigo. Lenda biziko animatuei, bihotzez eskerrak zeren. Hasieran zen gutxik zegoen, ta orain nola bete. Eta ukaten bela.
Gaur daño iritsi, ez
krisiaren itzala. Gaurkoan ere zure eskeak urrun harrapan azala. Gaurko guztia nipatuko den atzoko dena bezala. Suertea dezu beste lagunik geratu zen ezaidala. Estatuan itxura dauka, enaizain tipo grabea. Zulasa imanez aterazazu arren zerbeza parea. Atzo eta gaur nabil kartera. Daukazu aitzon dirua ateratzea. Ia bat ere gastatu gabe joango baitzera etxea. Azken aldian babiltzala
sueñadas baldigo. Gertura du, hemen egongo zineni, ia ez aiburura du. Bakarri
ya vete pasa. Abstentziara,
heriotza danak geratzen zaizkit mot. Nahi dezuten analde, baina indezagun txotx larai larai. Batetik bestera, nik irurekin joan nahi nuke sobrera. Parlamentuan zenbat intzirita horro, nik faltan botatzen den haintzan ezen arro. La, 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 la. Kupelera hasi eta buelta, bobani sentitzen aiz batxista baleta. La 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 la. Bere bagabiltza sobrekargatuta. La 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 la. Sobrekargatuta. Maitale izan nahi dut eriotzer arte, subvenzionan azazu miren azkarate. Erotu egiten naiz ez dakit zergatik, ai urkullu botoksa egin zuenetik. La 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 la. Eta otegi gaze, suerteri ginon, eskerrak sagardori, ez dagon Logroñon. La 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 la, ez dagon Logroñon. Urkullun botoxakin egin degu topo, gure partetik ez du botoxik jasoko. Tria la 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 la. Bildun politika, Donostin ez aldago mutil politika. Barzina bera doa eta bildu gora, PSN-en orekin oheratuko da. La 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 la. Gauzora garria, sagardoarena, politikak dun gauzik positiboena. Larai, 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 positiboena. Mutil politik ez da, alaiak esan da, gustatuko zaizkizu gehiago eranda. Larai, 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 larai. Alkohol gradutara, sexua ere gauza politikoa da. Eta gaur erredakziora iritsi da notizi bat. Aitzole hartu du notizia eskutan. Eta notizia dio Laubiungo pregoilariari eta Bilboko txutinerari eragotzi egin dien dela beste nasiera ematea. Eta gaur doan Aitzol estudiora bidean, erratian oendi iragarriak, eta estudioko batean sartzea zago, iragarriak amaitu zaitu. Notizia nipi gira.
dituzte. Bilbo Laudioko plazan azken unean lege zikina aldatzeko esperantzan. Mikrofonora gerturatu naiz, kirioak dauzkantzantzan. Nere mingaina neurtu beharra, harri naukurduri antzan. Informatzea ze gauza jaden, ta aurkitzen naiz zalantzan. Esan dakoa ezin sentitu, sentitua ezin esan. Herri honetan bizi gera libre aske, baina barruan aspalditikan zenbat zahar eta gazte. Ta orain festak daude diana, aia mazen bat kontraste. Laudiokoa ta Bilbokoa, Urki Josuaren eske. Animo jone eta Gorostiaga, herriak maite zaituzte. Txupineroa ezabatuta, festak lertu nahi dituzte. Malada gorrototzeta, amorruz bete barrena. Ze puntutara iritz liteke tipoaren ardena. Baina festa da, festa da, festa, ez ereza eta dena. Ze maitasuna, ta ze babesa, gugandik jaso zaiena. Azken finean jada adibiderik onena. Gure herria eskatzen duna onartu beharko duna.
dutena. Alaiaren pirika erretzailea. Eta peina da alaiaren pirika erretze ez duena. Eta erdian dago alaia. Liburu bat uste erretzen hasi zala, erretzea utzi nahi zuena. Baina goiztero jekitzen danean, gerran jekitzen da, birika erretzailea eta erretzea ez du birikaren. Yeah.
horrela, zakin e-mail bidez, WhatsApp bidez, edo mensaje bidez, ordu jakin baten eta toki jakin baten, baina bio, bi toki ezberdinetan, azaldu zehatera. Eta bagoitzaren burutazioa jakin egin. Desastrea da. Bizio txarruzia badauzka, jokua, alkola, drogak, nahi dezun guztia. Azkenean bere biziarekin ondua jodu,
eta eguna bulebarrean pasatzen du diru eske. Eta gaur arratsaldean bulebarrean ziola ikusi du Manex 70 bat urteko señora bere abrigo eta guzti txakur txikia eskutan zeukala txakurra pelukerira eramaten eta elkarri begira geratu zen. Nice.
sartuko edan azaparranta enaden gustuko etxetik irteten naiz esnatu orduko egon ziur nerekin etzera aspertuko. Musiko.
zer zuen gati zuen lagu guardia berriko bat ere Donostiko kestatago igandea da azkena da eta zaudete azkenengo taberna baina kontua da besta kasi aurretik ajustu bat egiten zela etxera azkena zein joan bestetan hau da momentua, azkeneko tabernan, azkeneko momentuan, ea apustuan nor irauzen dut. Ez horrela jarduta haupa, zazpide gune ez horrela jarduta haupa, logalearekin nago, impunizauta. Unizauta egoteko behartak zimela Unizauta egoteko behartak zimela Bani lagunak gaur nago aseran bezela Bani lagunak gaur nago aseran bezela Apostua irabazteko dut esperantza Hau egunez barrenak
ardotan blaitu naiz lau egunez barrenak, ardotan blaitu lehen jandako oiaskoak sekatu gaitu, lehen jandako oiaskoak sekatu gaitu. Ikustitzen segitzeko naiz eta orain dabiltzan txulo papera, naiz eta orain dabiltzan txulo papera, aste osoan lau jintonike ez dute eran, aste osoan lau jintonike ez dute eran. Parrandan ero xamarrak gera izaten, parrandan ero xamarrak gera izaten, ni behintzaten aizatera ETV baten, ni behintzaten aizatera ETV baten. Aste lehen goizalden Manixen tabernara gombi hauta zaudete dut, ne? Trista bukatzeko. Hauxe izan daba dena, ordu bat aurretik bukatzeko agindu ere jasota geneken. Zago jende txintxoa izaki hortxe emiteko ginen. Eskerrik asko benetan, guztako ohore bat eta lujo bat izan da Trinidade plazan oltza baten egotea. Normalen entzule bezala egoten geha eta gaur oltzan egotea. Txalo bero bat eskatuko izuet gure bi musikari hauentzat, beti horre egiten dugu Eneko Sierra Añorgatik eta Isia Garruti Usurritik. Eskerrik asko, Txalo joden zuen hoi eta ezte zuen hoi lagunei eta ezagunei denoi eskerrik asko. Txalo bero bat, nagoen solari ez batene, zuen ezkerretik, Manes Mugita, Aiko Larandiara, Nadaia Martin eta Bina Azelu Bezik. Eskerrik asko, plazer bat bat, guantik besta luze iratzen bie eta ikusiko gara iskina batez.
Zoain bai, Jon Zarrean, azken aurra. Iparragirren moduan, demo.
da gaurko moduan. Ea falta direnak, hemen dauzkagun orduan. Baina bukatzia zenbat kostatzen zaigun, ea urren urtian elkar ikus dezakegun. Lurrean zaudeten hoi mila esker bene Live.